Altza auzoa auzo dinamikoa da, anitza. Bizitza handikoa, mestizoa, aktiboa eta arazoen aurrean kolektiboki josten badakiena. Horregatik, interesgarri iruditu zaigu bertako jendearekin hitz egitea, ez? Altzako eguneroko bizitzaz edo ze harreman dituzten jendearekin eta baita ere ingurunearekin edo, orokorrean jendeak kontatu nahi duena, ez? Batzutan izan daiteke gertatu zaion zerbait edo entzun duen zerbait edo leku bati buruzko historia bat edo, gauza askotarikoak, ez? Uste degulako, jakintza interesgarriak eta aberasgarriak sortzen direla eguneroko bizitzan. Nola egingo dugu? Nahi duen jendearekin bilduko gara, kontatu nahi digutena jasotzeko. Elkarrizketa irekiak egingo ditugu, bai individualki eta bai taldeka, bakoitzak kontatu nahi duena eta nahi duen moduan partekatzeko, gidoirik gabe. Hori, lehenengo fasea izanik, bigarren fasean aipatutako gai nagusiak aztertu eta debatituko ditugu, eta horretarako hainbat tailer sortuko ditugu. Azkenik, eraikitzen den jakintza oinarritzat hartuz, auzoarentzako eta eskolentzako materialak egingo ditugu. Nola jarri harremanetan? Kaleetan zehar ibiliko gara eta gure kontaktua hementxe utziko dugu. Hau dena zertarako? Aldarrikatu nahi degulako jendearen ahotsak eta jendearen jakintzak garrantzi handikoak direla. Eta gainera jendeak dakienarekin eta elkarren artean eraikitzen dugun horrekin, seguru ideia berriak sortuko zaizkigula auzoan gauzak dinamizatzen segitzeko. Azken batean jendeak normalen uste duena, baina gauza gehiago dakizki eta jakintza horri balio handia eman behar zaio eta jaso eta jendearekin konpartituz, hazi egingo da. Orduan, uste dugu aberasgarria izango dela auzoko jendearentzat.